Bai norbanako bai, eta bai taldia. Amabosgarren atxoa unien. Baten jabena. Hau danago aurrean uteko. Antxoa eguneko zilarrezko antxoi Radixu irratixa jasoko da belako. Eta Radixu irratixantzako lehenengo txalu, mesedez. Eta antxoa eguneko jentiai okurrigaskunera ez bakarrik zilarrezko antxoi emoti, hori edo zeinek eileike. Baina bai ostea, Radixu irratixe dalez, basea txik ez dauengo, zio zelan, Radixu programa bat izango balitzaken, itxuri. Eta zea txik ez, zilarrezko antxoin ingurun, elkarrizketa bat antolatu, berton, Radixuko jentiaz. Osea, que Radixuko jenti horri ikusten zaitxuet, etorri mesedez gorutz, eta hartu lelengo txalu, ixe esan aurretik, en fin. Gaztetxin sorreretan izan zen Ondarrunbe irrati libre bat sortzi, ordurako lekitxon baguan bat, Arrakala deitzen zena, gaur egun ez da abantin, eta ikusi zen gauza gitxia saltzala irrati libre bat monta errixan. Eta lekitxarrak alba da behin, ba, Ondarrutarrak zelan ez. Egezin darunako bertak, karteru, gehiagunda gau ez daten dena historiko golanik segitzen dabenak, Txominen dizkune bebara, hori egiten dituen tartin bebara, hori, hauen gotza. Gezinen mantirten da benak egun ez da esagun duken, hori erretesu den musikaku, jarretzen da bena otabi urte egun para baik. Enda egun esagun dukena atzetik egun ba para jaz egiten da benak ez, salto bat ala egun. Euskun. Bai, hor gerta asko badaz irratzaio batzuk, azken moikanoa hogeta bost urte da antenan para baik, arkotxa be bai hogeta bi pasau, eta gero bestiok irratik ide gexenok, amar urtetik gora isidanok joan guarra dizun, kosta etxen da jende barri sesartzi, eta urten sorizonez irratzaio barri bipini douz martxan. Rekonozimentua de bitxire, de gainetik ezkarrak emote gure, ba, entzuli beho badar zelako, da zuei ezkarrak emotetzu hau, ba, gezin guan, ba, rekonozimentu bat, geuri emoz etxatxe behar. Ezkerrik asko, batetik zari semo zuelako, eta bestetik zoizonak hau jase aurre ataten du zuelako. Bira, beti ondarrun erdira, urte asko eta segi aurrera, herri xai begira. Eta gogoa, eta oie bi euki eutzi, eta arrizketa, musika eta albisteak hor nagusi. Egina, Radixu ipini
goizez kafe usai atzegina. Auzolana ez zara izan. Kolektibo modun, 25 urtin eiraben biharra. Hoxe da gaur, saritzea gatozena antxoa egunetik, Radizu Radizai. Eta hoxe da, zunbeltzuei alaunetak ondarruko alkatik, txominei ipiniko. Zondo. Eta hoxe da, honetxetiz eta beste batzuk ondio honetxin galditxuri izanak. Edo ezin izan dabenak etorri, Radizu Irratixe. 25 urte martxan, eta beste 25 urte gitxienez. Soixonak, eta eskerrik asko da noin.